Etxe bat aseguratzen dozunean egia da nahi dozula estaldura batzuk, garantia batzuk, babes bat, baina hortaz aparte behar dozuna eta nahi dozuna gehien bat da lasaitasuna. Eta gu hori da eskaintzen duguna. Laboral Kutxan eta Seguros Lagunaron etxeko aseguru batek kontratatzen dozunean guretzako gauzari garrantzitsuena da gardentasuna. Gehien bat lehenengo momentu horretan, dana ondo azaldu, adibide argia jarri, hizkuntza arras bat erabili, jakin dezazun zer daukan estaldura, zer kez eta zer egin behar dozun momentu hori. Egia da, aseguru guztiek bardina diruditela, baina gero zeu gertatzen denean ez da holan izaten. Orduan guretzako oso garrantzitsua da dana ondo azaltzea eta adibidea jartzea, etxe bizitza baten gauza asko gertatu aldirelako. Urkalteak, sute bat, lapurketa bat, kristal bat apurtzen dela. Orduan guretzako garrantzitsua da dana azaltzea, zerin bardan kasu bakoitzan, eta zuk jakin dezazun, zelan guk konpondu aldugun arazo. Guretzako oso garrantzitsua da hurbiltasuna. Bai mail bidez, telefonoz, interneten, edo baita gure blogetan jasotzen duzun hurbiltasun hori guretzako gakoetako bat da. Hortaz aparte, gardentasuna be oso garrantzitsua da guretzako. Etzi zigilua lortu dugu gardentasun horri esker, eta aipatzekoa da gure etekinaren zati bat gizartera bueltatzen dela. Adibidez, kontratatzen duzun seguru bakoitzeko 3 euro elikagaien bankura doaz. Segurtatuta esan nahi duzuna, segurtatzen dizu. Horretaz aparte, guretzat garrantzitsua da gestio arduratsu bat izatea, hasieratik bukaera arte, eta errestasunak eskaintzea bezeroari ordaintzerako garaian. Adibidez, daukazuzan aseguru danak batuz eta 12 kuotatan ordainduz hilero, urtean behin ordaindu ordez. Beste adibide bat da, adineko pertsonei diru jarrera txikia edo murriztua daukien pertsona horiei 10% deskontu bat egiten zaie.